Kaixo, egunon. Egunon. Bueno, hasteko jakin nahi neban zelan dagoen taldia, zelan errekuperatu da fisikoki eta baita animikoki, ze azkenengo partiduak izan diaz pixka, bueno, Real Madriden kontra galdu zan oso ondo jokatuta, Atletico Madriden kontra nahiko desberdina izan zan partidua, zelan dago taldia horren ondoren? Bueno, egia esan aurreko astea gorra izan zan guretzako. Ba, bueno, esan duzun moduan Madrilen aurka bai egin genuen partidu on bat, gero astean zehar kopako kanporaketan, 120 minutu jolastu behar izan genituen eta gainera saririk gabe, eta gero, azkeneko partidua Atletico Madrilen aurka, pixkat urruti egondu ginen, talde lehiakor hori ez genuen osorik ikusi eta baita ere energia falta horrekin. Hortik aurrera, aste honetan, lau saio izan ditugu partidua prestatzeko, bai tekniko-taktikoki eta baita ere fisikoki. Lasaitasunarekin hartu dugu eta uste dugu, biharko partidora hobeto iritsiko garela aurreko astean baino. Aber asko izango da, ez? Bueno, badakit ze fetxatan gauz ezin da finaletaz hitz egin, baina bat aukeratu beharko bagenu esateko final badala, agian hau da, ez? Etxian, azkenengoaren kontra, ikusita gero ze egutegi datorren aurretik, ez dakit finala bada, baina el partido bai da hau. Hori guztia, kontrolatu egin behar dugu, bai. Ze pentsamenduk dazkagun, ze sentimenduk dazkagun, eta pentsamendu eta sentimendu horiek kontrolpean eduki behar ditugu biharko partidua jolasteko. Egia da, ez da final bat, ezin dugu azaroan finalei buruz hitz egin, baina bai partidu garrantzitsu bat, eta hori argi daukagu. Eta hortik aurrera, esan dudan moduan, partidua jolastu beharra dago eta jakin behar da partidu hori ere jolastu. Bai, emozioak, pentsamenduak, bai positiboak, bai negatiboak, kontrolpean eduki behar ditugu, eta hortik aurrera hori kontrolpean edukita seguraski, partidu on bat egingo degula. Buruak ze puntutaraino garrantzia izan dezake bihar, zergatik, claro, zuentzat finala da, baina eurentzat ere bai, eurek sentsazio berbera edukiko dute. Buruak ze garrantzia eduki dezake? Garrantzi oso handia, ez? Esan duzun moduan. Bi taldeak, hor beran gaude sailkapenean, gu 4 puntu, behaiek puntu bat, eta buru hori gu kontrolpean eduki behar dugu, eta pixka bat saiatu behaien buru horrekin ere, jolastea, ez? Lehen urtean partidu desberdinak izan genituen, biharko modukoa, eta taldea hortan, oso ondo kontrolatu zuen, burua, eta partiduak, jakin zuen partidu horiek jolastean. Bihar ere holako beste partidu bat daukagu, eta taldeak, prest egongo da seguraski, partidu on bat egiteko eta gauz guzti horiek kontrolpean edukitzeko. Hau bai da, zuen ligakoa. Hemen hasten da benetan zuen liga. Bai, argi daukagu, Liga F-en, talde desberdinak aurkitzen ditugula, sailkapenean. Daude top bostean egongo direnak, daude, sailkapen erdian egongo direnak, eta gero beste batzuk, gure ligakoak esaten dan bezala, ez? Eta hortan, konfiantzarekin gaude. Azkenean Granada joan ginean, garaipena lortu genuen, Villarreal honea etorri zanean de bai, partidu igualtsua, baino pixka bat hobeagoak ere izan ginen, eta azkenen ez ziguen irabazi, eta biharko partidua bere bai lasaitasunarekin jolastu behar dugu, ezin dugu atera zelaira eta partidua irabazi 15 minututan. Partidua luzea izango da, dena kontrolpean eduki beharko dugu, irabaztea aterako gea, ze bai gaude gogotsu irabazteko, etxean, gure zaletun aurrean, baino hortik aurrera ere gero 90 minutuetan, fase desberdinak egongo dira, ea partidua nondik handik joan, eta hortik aurrera, lasaitasunarekin ere, jakinda behaiek ere beharra dakatela. Behaiek ere pentsatuko dute, jo Eibarrek irabazten baldin badigu, 6 puntu ateratzen dizkigu ja, orduan horrekin ere jolastu beharra daukagu. Etorkizunari begira garrantzi berezia eduki dezake, ez da bakarrik 3 puntu lortzea, baizik eta horrek ematen dizun konfiantza. Bai, azkenean, taldia, pixkanaka, partidu onak egin ditu, partidu lehiakorrak, talde sendo lehiakorra ere aurkitzen ari gera, eta, garaipenak beti ematen dizu konfiantza puntu handigo bat, ez? Orduan, bihar gure asmoa da garaipena horren bila jotea, eta lortzen baldin badugu, seguraski haize pixka bat emango digu, motxila konfiantzaz bete, beste pisua hartzen ari geranak horiek kendu, eta biharko eguna polita izan daiteke eta ona hori guztia lortzeko. Zelan jokatzen zaio Sportingi? Zein da, irabazteko partida hau eurek gauza antzekoa pentsauko dabe guri buruz, baina zein da? A ber, lehenengo gauza, Sporting, Huelvako Sporting urte asko damakizki lehenengo mailan. Orduan, zeozer ondo egingo dute, zeozer esperientzia ere badute, azkeneko urtetan hor beran egoten dira eta azkenen ere libratu egiten dute, orduan, sensazio horrekin beraiek badakite jolasten. Hortik aurrera, talde sendo bada, baloirik gabe nun lan asko egiten duten, sistema desberdinak erabili dituzte jardunaldi hauetan, ikusiko dugu bihar azkenen ze sistema erabiltzen dute, baina argi daukaguna dala, izango dala talde intentso bat, joko zuzena ere asko erabiltzen dute, bigarren jokaldiak ere oso garrantzitsuak izango dira, eta hortan, gure taldea, ondo funtzionatzen du, eta lehenengo gauza da beraien, lan hori eta intentsitate hori, berdindu edo gehitu. Hortik aurrera, bai izan beharko dugu baloiaren jabetza handiagoa, gol aukerak, gehiago ere, sortu, eta hori, partiduan sartuta egon behar dugu 90 minutuetan, ze exigentzia handia eskatuko digu Sportingek. Bueno, beraz, decía Amaia, en noviembre no hay finales, pero sí es un partido subrayado en rojo, con un rojo gordo. Sí, eso es, no podemos hablar de finales en noviembre, pero la realidad es que es un partido importante para nosotras viendo la situación clasificatoria. A partir de ahí, va a ser muy importante saber controlar las emociones, saber controlar los pensamientos, no querer ganar el partido en los primeros 15 minutos. Tenemos un rival enfrente con mucha experiencia en primera división, que lleva muchos años en la máxima categoría, que los últimos también, está ahí abajo peleando por la permanencia y al final siempre lo consigue. Entonces, va a ser un equipo con mucho oficio el que nos visite mañana en Ipurúa y aparte de lo técnico-táctico, va a ser muy importante saber controlar esas emociones y los tiempos del partido. Es lo que te iba a decir, el aspecto mental puede ser clave porque, claro, como decíamos, para vosotros es importante, pero para ellas casi más. Sí, eso va a ser muy importante, ¿no? Al final estamos en la jornada 8, pero la realidad es que jugamos contra un rival que está por debajo nuestro en la clasificación, que tiene un punto, nosotras 4, y que si conseguimos ganar, le podemos dejar en noviembre ya 6 puntos de diferencia, que sería muy importante para nosotras. A partir de ahí, es importante, como bien he dicho, controlar todas las emociones. El equipo el año pasado tuvo distintos partidos de este tipo y supo responder bien ante estos partidos y este tipo de situaciones. Mañana seguro que también controlaremos todo eso y haremos un buen partido. Y acordarse de que el partido dura 90 minutos, no 20 o 25, 90, para bien y para mal. Eso es, son 90 minutos y como bien digo, en 90 minutos cambia el rumbo del partido, distintas veces. A partir de ahí vamos a intentar ser dominadoras de las situaciones, generar ocasiones de gol, intentar estar el máximo tiempo posible en campo contrario, que es donde nos sentimos más cómodas, y a partir de ahí, habrá momentos también que el Sporting de Huelva, encuentre un poquito de fluidez, pasar también y saber defender esos momentos, y que el partido es largo. Vamos a ver cómo entramos al partido, pero entremos bien o entremos mal, somos conscientes de que tenemos que ser constantes y así lo vamos a ser. Y no estaría de más que la afición echase una mano, ¿no? Porque es un partido muy, muy importante. Sí, la afición siempre nos echa una mano, nos respalda, nos anima, tanto en casa como fuera de casa. Todo el equipo tiene ganas de conseguir una victoria en casa para nosotras y para la afición, ¿no? Pero no podemos pensar en solo ganar, tenemos que pensar en qué tenemos que hacer para estar más cerca de ganar. A partir de ahí, el apoyo de la afición va a ser muy importante, mañana seguro que nos respaldan y nos animan y ojalá podamos hacer un buen partido y obtener una recompensa y celebrar con ellas, 3 puntos en Ipurúa. ¿Qué supondría de cara al futuro conseguir una victoria? Aparte de los 3 puntos. Creo que el equipo está siendo un equipo competitivo, un equipo que está vivo en los partidos, pero siempre una victoria te da un respaldo de confianza y de moral, ¿no? pues nos daría mucha confianza y mucha moral, más de la que tenemos hoy en día, que la tenemos, pero eso sería un chute extra, ¿no? Pues bueno, sería quitar de carga de la mochila cosas que nos están cargando por no conseguir la victoria y llenarla de alegría, de confianza y de energía para seguir trabajando, que sabemos que todavía queda mucho, que estamos en noviembre, pero nos daría muchas cosas positivas la victoria de mañana. Asko.